Libre, epaiketa politikorik ez. Libre eguna Tolosan, larun batean azara 9 epaiketa politikoen aurka. Herriko tabernen eta seiren aurkako auzietan dauden eskualdeko kideei babesa erakusteko antolatu da egitasmoa. Herriko tabernen auzian dauden Tolosako Intxurre, Ilaunako Iratzar eta Ibarrako Zubegi tabernetako arduradunei, naiz segiko auzian dauden eskualdeko gazteei elkartasuna erakusteko helburuz, eskualdeko libre eguna antolatu da Tolosan larun bat honetan. Elkartasunetik konpromisora, herrikoak eta gazteak libre. Libre eguna Tolosan, larun batean azara 9 epaiketa politikoen aurka. Trianguloa plaza izango da egitarauen erdigunea goizean barrena. 11 herrietan batelak eta herrikirolak izango dira Intxurre, Zubegi eta Iratzarren arteko lehian. Aldi berean, 11etakoa eta sagardo astaketa egingo da Trianguloan, Tolosako dultzaineroek alaituta. Ordubete herrietan bazkaria egingo dugu zerkausia. 12 euroren truke txartelak salgai dira, Orbela, Raku eta Denaken. Bazkalostean, 6 aldean, tekipoteo egingo da alde zarretik zehar. Iluntzean berriz kontzertuak izango dira, 8etatik aurrera Euskal Herriko plazako karpan. Elkartasunetik konpromisora, herrikoak eta gazteak libre. Libre eguna Tolosan, larun batean azara 9 epaiketa politikoen aurka. Herriko tabernen eta seiren aurkako auzietan dauden eskualdeko kideei babesa erakusteko eskualdeko libre eguna antolatu da Tolosan larun bat honetan. Elkartasunetik konpromisora, herrikoak eta gazteak libre. Libre, epaiketa politikorik ez.